independentistak sareak bat egiten du Argentinako Euskal Aste Nazionalaren ospakizunarekin. Eta gurrik beroena bidaltzen dizue Makatxineko Euskal Etxeko kidei, bertan parte hartzen ari zareten lagunei, eta aldi berean Argentinan eta mundu osoan barreiaturik zaudeten Euskal Diasporako lagun guztioi. Independentistak sarea mugimendu zabal eta anitza da, eta sensibilitate politiko desberdinetako pertsonak gaude bertan. Kide guztiok era pertsonalean hartzen dugu parte sarean, eta 21. Mendeko Euskal Independentismoaren gakoak landu eta sakontzeko elkarlan esparru zabala osatzen dugu denon artean. Euskal Herriaren independentziarako aukerak inoiz baino errealagoak direla ikusita, egungo egoera eta beharrizan politiko, sozial, ekonomiko eta kulturalei erantzuten dien independentismoa mamitu nahi dugu. Gure jarduera politikoa oinarri sozialean garatzen dugu, eta alderdi politikoen arteko konfrontazio esparrutik kanpo kokatzen da. Demokrazian, askatasunean, justizia sozialean, ongizatean eta bakean oinarritutako Euskal Estatu independentea eraiki nahi dugu. Bide horretan aurrera egiteko ezinbestekoa den gehiengo sozial independentista eraikitzea da gure helburua. Euskal Herrian bizi garen herritarrei ez ezik, mundu osoan barreiaturik dauden Euskal Diasporako lagun guztiei zabalik dago sarea. Euskal identitate nazionala bizirik mantenduz, euskara berreskuratuz, euskal kultura bultzatuz eta abar luzearen bidez, euskal nazioaren eraikuntzan diasporatik egiten duzuen izugarrizko lana oso kontutan hartzen dugu independentistak sarean. Argentinan urtero ospatzen duzuen Euskal Aste Nazionala horren adibidea da. Munduan zehar egiten diren beste 11 ekimenekin batera. Zorionak. Hogeta bakarren mendean, Euskal Herriaren bizi iraupena bermatzeko eta etorkizuna eraikitzeko alternatiba bakarra independentzia da. Independentzia prozesua martxan jartzeko garaia da. Euskal Estatua eratu eta Euskal Errepublika aldarrikatzeko garaia da. Eta prozesu horretan, Euskal Diasporak bere tokia izan behar du eta paper oso garrantzitsua jokatu behar du. Horrexegatik, inoiz baino diaspora indartsuagoa eta biziagoa behar du Euskal Herriak. Besarkada handi bat eta ilusioz beteko agur bero bat, Makatxinen Euskal Astean parte hartzen ari zareten guztioi, eta mundua zehar zabaldurik dagoen Euskal Komunitate osoari. Gora Euskal Herria askatua, gora Euskal Errepublika.